Enpresa handi bakan batzuk Sumatrako baso tropikalak txikitu zituzten. Egurra moztu eta esportatzen zuten enean basoa berritzeko obligazioa zeukaten, baina argi erakusten dute irudiok oligarkia haiek zuten arduragabekeria eta diru gosea. Egur emakida bukatu zitzaienean lur gabeko 1000 nekazari familia lur kiskalia okupatu nahian tabiltza euren semeen etorkizuna bertan lantzeko. Pobreak dira eta lurrarekiko duten eskubidea aintzat hartzea giza eskubide kontua da eurentzat. Baina natur kontserbazio alorreko nazioarteko ONG talde batek bota egin nahi ditu. Manchesterrek botatzen duen bezainbesteko karbono dioksidoa surgatzeko gai izango den basoa berritu nahi dute, horretarako enpresa kutsatzaileen karbono bonoak eskuratuz. Mendebaldeak karbono emisioak gutxitu behar lituzke, gu sakrifikatu gabe, dio nekazarien lider honek. Indonesiako nekazariek lurraren beroketa prebenitzeko proposatzen duten alternatiba lurra nekazariei itzultzea da, komunitateen autonomia politikoa eta elikadura burujabetasuna babestuz. Aintzira lurretan eredu hau erakutsi digute. Hilabete lehorretan nekazariak dira, eta eurien astindu zibaiak gaineska egiten dutenean arrantzaleak. Ez daude pozik, euren lur guztia saku bakar batea sartu litekeelako gizon honek dioskun bezala, eta gobernuak kapitalari eta bere palmasko basamortu berdei egiten diolako kasu gehiago. Baina euren buruentzako elikadura ekoiztea eta seme-alabak esitzea lortzen dute ekosistemak kaltetu gabe berarekin bat eginez. Elikadura burujabetasunak lan gogor eta jarraiaren bidea askatzen du, baina nekazariei lurra ematea eta independienteki eta elkartasunez kudeatzeko eskubidea ematea aldaketa global baten itxaropena izan daiteke.